Opa, Borja Arbaiza naiz, soinu teknikaria eta hau egiten dut nire denbora librea. Hau izan zen nire lehenengo gitarra, nire lehenengo Stratocasterra, eta oso pozik nago gitarra hau erabiltzen dut kontzertuan eta hori. Eta oso pisu gutxi dauka, eta horregatik erabiltzen dut kontzertuetan eta soinu ona daukadarako ere. Ez dakit, esperimentu ikaragarrian. Internetan ikusi nuen ideia eta niri gauzak egitea nire kabuz gustatzen zait. Eta hori. Orain dela urte asko patinatzen dut eta musikaria naiz ere eta ideia oso ona iruditzen zait. Eta hau da gitarraren marka, badago beste gitarren marka oso ezaguna, da Fender Stratocaster, eta ni egiten dut Stratocaster, nire imaginazioa. Zailena da, gitarra bat ateratzea. Lehenengo fasea izango da tabla erditik zatitu, lijatu eta resina berezi batekin bi aldetik pegatu oso horra. Hurrengo fasea izango da neurriak hartu, oso ondo, eta esaktua eta gero zuloak egin. Pastillako eta pastilla. Elektronika da oso erraza, badago bakarrik pastilla bat, pero volumena eta jaka sartu. Eta da oso erraza, kable bat potenziometroraino eta beste bat jakartzen. Aurrengo pausua izango da soka jarri, eta gero ajustatzea, gitarra ajustatzea. Gitarraz aparte beste instrumentuak egiten ditut, adibidez handruma. Nik ditzen dut Orhang, Borja da nire izena eta soinua ematen du. Eko espirituala nik. Borja, kompresore bidoi batekin eginda dago eta zenbat eta luzeago moztu, soinua grabeagoa izango da.